Puntako hakerra zara. Dharma laborategiko fitxategi batzuk kopiatu behar dituzu. Lehen urratsa lortu duzu. Haien instalaziotan sartu zara. Etzenekiena, ordea, eraikina trampaz beteta dagoela. Gela honetara sartu ez bazina, oraindik aukera izango zenukeen atzera egiteko. Baina dagoeneko berandu da. Enigma ugari argitu beharko duzu ordenagailu nagusira iristeko. Lortuko alduzu. Laguntza eman diezazukegu, baina zeuk hartu behar dituzu erabakiak. Az dadila jokoa. Ordu bete daukat irteera topatzeko. Ate hoietako bat zabaltzea lortzen badut. Denbora asko duzula uste duzu? Hasi zaitez ikertzen lehen bailen. Ara? Giltza bat? Ezin da inarraza izan. Halare, baliteke geroago beste zerbait ireki beharra izatea. Kolore bereko katuak eta botoiak. Fijo lotura dutela. Katuak beti zutik erortzen dira. Hilik ez badaude behintzat. Katuek 7 bizitza dituztela ere esaten dute. 7 aldiz sakatu behar aldut botoi hauetako bat. Baina zein? Zer, argiak itxutu egiten zaitu ala? Join, pentsatzen ari naiz. Argia matatu behar dut. Lurrean ez da ezer ikusten? Ara? Zer dago sabaian? Lehenen ez konturatu? Beste katu bat? Urdina. Hori da pista. Botoi urdina sakatu behar dut. Lortu diat. Harrapatu zaitugu. Ez dituzu erabaki zuzenak hartu. Beste batean agian. Baina ze demontre egin dut txarto? Ez dut ulertzen? Sabaiko katua urdina zen? Ea. Kuadroan 2 katu zeuden, gorria eta urdina. Kontxo! Schrödingerren katua, paradoxa. Gorria katuaren zati bizia zen eta urdina hila. Hortxe dago kakoa. Zer zioten kartelek? Hori da. Katu gorria katu bizia zen. Eta botoi gorriari eragin izan banio, sabaiko katua eroriko zatekeen eta ate egokitik aterako nintzatekeen. Inoz.